Spoiler, lasaitasuna amaitu da eskualdean. Zergatik? Goazen ekitaldi esanguratsuenak elkarrekin birpasatzera. Gaur hasiko dira Arakaldoko jaiak eta igandera arte izango ditugu. Eta gaur hasiko dira baita ere Luiaondoko jaiak. Asteartera arte, Gora Madalenak! Horrez gain, Zuhatzako eta Erretestudelako jaiak ere izango ditugu. Larun batean Santa Marina jaiak ospatuko dituzte Orozkoko mendian eta Olarriko Santa Marina jaiak Amurrion. Azkenik igandean Salmantoneko jaiak hasiko dira. Baina jaietatik haratago bestelako jarduerak ere izango ditugu. Larun batean Garrastatzun Trubaranbian Massacre Fest Open Air. Laudion, bidai bizitzen zirku, antzerki eta txontxongilo ikuskizuna. Eta Laudioko Zubiko Malekoian Jardin Infiernoren kontzertua. Igandean aldiz, pilota partidu ederrak aretako frontoian. Arkaitz Eskusa eta Iker Larrazabelekin. Gogoratu, jaien egitarau guztiak eta oroar edozen deialdiren inguruko informazioa gure webgunean duzuela, gozatu eta aldela biziraun asteburu honetan.